Etxezar, amaren baserriaren izena. Etzen bertan inoiz bizi izan, baina bere familiakoek belaunaldietan izan ziren Villafuerteseko markesen maizterrak. Eta hauek, haren aitonari, Juliaren birraitonari saldu zioten. Juliaren aitonak ordurako handia zen diru puska jarri zuen erosteko, 7.000 peseta. Umetatik morroi bezala zegoen baserriko nagusiak, gizon zintzoan onbait, lansaritik aurreztutakotik eman zizkionak. Baserria berriz, oinordekoak jaso zuen, aitonaren anaiak, eta gaur beronen biloba da jabea, Juliaren amaren lengusu baten semea, mutil zahar alkoholikoa, lotsa gutxiko auzo bati lur zailak aldika gaizki saltzetik lanik egin gabe bizi dena. Amak ezintasunez eta penaz jarraitzen du arbasoen etxearen suntsitze prozesua. Erdiratu egiten zaio bihotza lur galtze berri baten albistea jasotzen duenean. Gaur, hotzetatik heldu denean, aurreko ostiralean ermita azpiko pinudia saldu zuela esan dio ahizpak. Eta larun batean, udaletxeko laguntzaileak lurrean etzanda aurkitu zuela oka artean eta zakurra kortxikatzen zituen biletez inguratua. Horregatik zegoen kopetilun eta atsekabetua. Bere ametsa, arbasoa jaio eta hil ziren oinetxea, aitari auskalo zenbat lan urte kosta izan zitzaiona berreskuratzea da. Eta adierazi izan du, itzerdika badere, senarraren lagunengana jotzeko asmoa erosi ahal izateko. 11 soziedadekoen artean lagun aberatsak omen zituelako.